Kaixo Euskal Herria, ongi etorri txorienera, hemen gaude Patrizia Biteli eta Zigor Iturrieta, eta lehengunean Patri esaten zenidan, ez? Hemen zenbat aldiz esaten du, errezeta hori egin behar dugu, errezeta beste hau egin behar dugu, eta lana pilatzen ari zitzaigula, lan horiek, pixkanaka, kentzen hasiko da, kaneloi eta zitzen genuen, eta gaur hori ekarri dizuet, haragi kaneloi batzuk, eta hor, atzera behiratuta, hogi tarteko bat ikusten dut, orduan, gaur, tripa, Bai, gaur energia aukiko dugu, gero atzaldien, korrika itxera joeteko, gimnasiora joeteko. Siesta botatzeko. Igual, hobe. Bai. Konta idazu, ze jarri bizu? Beitu hemen, haragi ezberdina ditut, hemen daukat txalana, txerri iberikoaren haragi xeatua, oiaskoaren gibelak, eta hauek, badanak batu, tutu moduan bildu, eta bexamel batekin, laberatu, eta hori jango du. Nola egingo dugun? Oin esango izu. Kipula eta baratxuria txiki moztu eta erregosten jarri. Tomatea galdarreztatu, zuritu, hasia kendu, txikitu eta bere erregostera. Jarraian 3 haragia txikituta gehitu eta ero gibelak ere txikitu eta bertara sartuko dugu eskai adar batekin. Bestaldetik, betegarria inda dagoenean, arrautza bat ogi birrinduarekin nahasi eta betegarriari botako dugu sua itzalita dagoela. Ostutzen utzi eta honekin egositako kaneloi xaflak beteko ditugu eta ero bexamel bat ingo dugu, burina urtuz, irina bota, horri esne beroa, eta 5 minutu irakitan izan ondoren, estaliko ditu gure kaneloiak eta laberatuko du 220 gradutan, 21 minutuz gaztarekin. Orduan hori da plana, hemen, esan dut, tomatea galdarreztatu inbar duela. Hau daukat hemen, gero gure kaneloiak egosteko. Bertan, ur berdin hortan, oin bertan, lehengo ingo duana da, galdarreztatu ingo du tomatea, eta holan zuitu. Eta horrek, tomate sabore pixkat hartuko du, eta gure pastari ez dio ingo kalterik ingo, eta holan, kasuela bat gutxia hausekin dut. Hori da. Eta ointxe horrek pizzak eta egoten die, 4 gaztakuak, zuk kaneloiak, gaurkoak, 4 eragitakuak. Eragiak, 3 animali, bai. Baina 4 bat alde ezberdin gienez, Bai. 4 eragi. Bai, horrek izango dira. Eta orduan, hemen, nahi baduzue bakarrik egin aldoza eragi txalana, ero txerrian, ero bien nasketa izaten dagoikoa. Baina, gaina gero gibela batzuk pixkat atzera egiten dira, baina egia gibel hauek kozinatuta denen pate saborea daukaten, nik patea hartzen dira, patea bada, eta nahi gero birrindu ingo dugunuz, hori patea da. Gurutzea bat egiten zaio hemen gero beto zuritzeko, eta esan dagoa, 15 segunduero, galdarreztatzen, hori, eta bien bitartean, baratxuria eta kipula, txikitzen guniz. Oso ondo. Nik egingotzu berba kaneloien inguruan, ez, dagoeneko danok ezagutze ditugu, baina gogorarazteko apurtxo bat, diolan da, lasaina antzerako hau da, pasta bat, bete itzen dana eta labandoiena, baina dauka forma zilindriko bat. Orduan itzen da lehengo betegarri desberdinekin, gero bexamelekin edo salda batekin edo estali, eta laberatu. Jatorrixa, 17. mendian. Gainera jatorrixa, etzien kaneloi gaziak izan, baizik eta gozoak. Zan horan, kanpoaldia izaten zen ore auskor bat, bezalakoa, eta gero betegarrixa izaten zen esne gaina eta rikota gazta. Gero hortik hori izan zen abiapuntua, gero gazira joateko, baina hasieran izaten ziren kanoli antzerakoak. Hau da, Sizilan badakitzue da oso tipiko bat kanolia, ore auskorra dana edo... Ez ditut ezautzen. Ez ditut zuzak kanoliak ezautzen? Apuntatu gure zerrendarako, apuntatuta geratzen dira, apuntatu hor, kanoliak txorineko zerrendera. El Padrinoren esaldia, take the bag o take the kanoli, holako zehose. Bai. Akizu? Ez? Postre bat, zinian asko ezagutu duguna, eta gero kalietan bai diolako, honek tutuak, zukin ditzuzuk tutuak, baina... honek frejitua direnak. Kono motakuak. Hone diolan borobiak. Egarrikotzut. Eta hortik gero sortu ziren kaneloiak. Beitu. Hori izan zen, sortzailea. Patri, hor betxu, zinea aipatu duzula eta zineko ezaguna, atal berri bat zineko errezetak, Alberto? Dauzkagu, ostegun biralak, dauzkagu astelen... Zineko errezetak. Hor, azkenean, pelikula pila batetan eta errezetak, eta inaldugu zerbait dinosaurioakin, da holan Jurassic Park, eta... ez dinosauriak baina politia izan alda, holan ideia bat hartzeko. Horrengo denporaldirako. Engo berba, datorren urtean hemen gauz.
Bueno, bai, hori komentatzen da, ez dakit. Bueno, zuek iraian piztu telebista, eta hemen izaten bagara, ba, zine kontutan ibiliko gara erabakiko egunetan, baina baitxu, ideia politxa da, eta gustatzen gat. Beraz, bai, hemendik ibiliko gara. Eta holan, aipatzia harren, holan, kaneloiak, zeuzuk auringo itxuzu kaneloiak, Kataluniar erara edo... Bartzelonako erara, zehazki. Zehazki? Bai, ze, bueno, Bartzelonako erara. Katalunian, bizu ere, Gabonetan eta, kaneloia direla, bueno. San Esteban egunean eruak itxen da, bez? Dauki gainera, nire gustatzen gaz, Katalunia ospatzen da, dana, ospatzen daue, 24a. Olentzero datorrenean, eurak beste badaukiko, Bai, daukate... Hori enborrak, kaka itxen dagoenako Parisak, kagatio. Gero, 25an Gabonak, eta 26an itxen dabe eurak San Estebanak, eta hortan jaten dabe horrek galet sopa, eta honek kaneloiak, eta bueno, pasta kontutan, badie adituak, ze 19. mendean, komentatzen da, Kataluniak jaso zitxula italiar pila bat, sukaldietan lan itxeko. Eta bertan geratu ziren italiar danek, hor utzi zauen, euren... Zigilua, hori da, dauren errezetak. Eta horregatxik, kaneloiak oso bueno, ospetsuak eta arrakastatxua die Katalunia aldian. Desberdintasuna zein da, alde batetik, Bartzelonan edo Katalunia aldian, itxitxustela kaneloiak, hau da, ez dituzte aldente guzten. Uste dituzte bigun, ondo egosita. Gero, ondo formia emoteko. Eta Italian bai izaten dira apurtxo bat gogorrauak. Eta bestalde, lehengo, Katalunian itxen dana da, lehengo aragisa kozinatu, eta gero txikitu, edo erre eta txikitu, edo plantxanein da txikitu, eta Italian ja, hasten die aragiseatutik, hasiera batetik. Andorran grabatu genuenean txiloe bat, han egon ginen jatetxe batean, ez da, irugarren, laugarren belaunaldia jatetxe hortan, eta beraien kaneloiak omen ziren famatuak oso, eta uste dut, erakutsi ziren, argazki bat utzi ziren sukaldariak ataratzen beraien errezeta sekretuari, eta zeuzkan, 60 osagai ero. Benetan, astakeri bat, beraien betegarria omen zen, ikusgarri, eta ze garrantzitsua ziren hor, eta jatetxe horretara jentia juten zen, kaneloia jatea, eta ziren araginak, eta, bueno, boilurra eta botatzen zioten, da osapillo bat, eta oso famatuak, eta osaiek goratzen naiz, astakeri bat zela, ez dakit zema ziren, baina astakeri bat. Igual izango ziren honek, oso famatua dauz batzuk, bai Italian eta bai Katalunia aldean itxen dienak, itxeten dela Rossini kaneloiak. Horrek izango ziren. Horre bebei boiurra eramaten daue, foie grasa eramaten daue, ardo gozoa, oiaskoa eta txala, eramaten daue, osagai pila bat, ez dakit 60, igual asko dio, baina eramaten dituzte osagai asko. Haiek ez zuten animali bat ere usten sartu gabe. Nik uste dut dena zeudela. Jun baserrira, ikuiuan sartu, hankortan sartu, eta handanak hartu, eta kaneloian sartzen zituzten. Aztakeri bat. Igual hori zan sekretua, Rossini honek aipatzu ditudanak, horrek dize, abeslari bat zauen, Giochino Rossini, musikagile bat. Eta bueno, bere omenez hola deitzen diz, berai, asko guztetan gako honek holan saporiak. Eta gero Italian bebai, dauz oso famatuak kaneloiak Boloniarera da horrek izango ziren simple aldera, kakotxen artean simple aldera jota, izango ziren bakarrik aragixeatua eta saltza boloniar bat bakitzu, tomatia, azenarioa, apio, eta erregozi, tomate eta ardo apurtxo batekin. Bueno, nik egiten ditu dana da, teina alzan, zuk esan duzen hori xeetu eta gero, nik egiten ditu lehenko xeetu eta sartuko ditut, hemen oiaskoa xeetu ingo dut, oiaskoaren gibelak ere xeetu ingo ditut, ondo txikitu, eta gero, behin, betegarri eginda dagoenean ere, gustatzen zait robotean berriro sartu, eta beste birrindu aldi bat hartu, eta ero mauka batean eta errexago sartzeko, eta finagoa geratzen dira jateko garaian, Oso, ondo. Nik bakitzu, zigor, aspaldi txorienen ingauen olako, pate bat, oiasko gibelekin, baukatzue beti nahieran eskuragarrai. Eta nik ordutik, esaten zigor, errazeta hau, egin inbiot, ondino ez dut, ez dauka denbora libre dita. Eta, baina behitxu. Bai, horrezkero lan, prau nahian, berez, zuk gaur berriz txorienera ekarri duzu, eta gaur izango da, bigarren aldixa probatzen. Nik, Patri, hitz egiten duanean gaina gibel eta ez daula nola, saltzen dituzte, eta gaina, supermerkatutan dagoten dira, gaina oso presionean, olako terrinatxo batero, eta jendearekin lagunekin itzitu, gaur umeak, eta gure bitxikiek oso ondo jaten dituzte. Nik egiten du, kipula erregozi piloa, gero, hauek txikitu, hemen bota, patxarra pixkat,
utzi erregosten, eta horrekin bakarrik holan jaten ditu. Hitz egiten duanean lagunekin, hori prestatu, denak, bai, guk horiek ere ditu, txakurran dako. Nik esan otzun bai, txakurran dako. Txakurran dako, dana txakurran dako. Bai, ze merkia die, eta egisa da, energi pila, ematen dio. Nutrizionalki oso interesgarriak diela, eta, animalixen dako egisa da, oso onak. Egisa da, normalian, gibelak eta jaten ditugunean, txalanak, ahatianak, nola ez, horrek oso preziatuak, baina oiaskuan erraiak beti izaten diela, gauza jendeak imotu dutzala erreparo geixau, edo jendeak ez ditxula hainbeste kontsumitzen. Behin, errai bat janez, gero, nik uste dut errai guztia janaldi, jaten ditxula. Ostras, nire dauzkatu egin gogoratu naiz, eta hitz egin gendun, izozgailuan txerriaren tripakiak. Egozita eman zizkidatela egozita, eta zerbait egin behar nuela txurienen beraiekin, haber gogoratzen naiz, gero gogoratu da. Bai, hemen, botako dut txerriaren aragi xiatua, eta txaladarena baita, eta hau danak, naziko ditugu, eta horra barrura jongo dira. Oso ondo. Bolen, aipatziarren, nutrizionali segatxirien interesgarrizak oiaskoan erraiak, izango ziren, DNA sortzeko ezinbestekoa die, sistema immunitarioarentzako bai oso onak, vitamina, memoriantzako ona, vitamina B12 daukie, vitamina A, beraz, kontsumitzea ona da. Egon zan garai baten ez dakit modan zauzen edo ez, baina ez dakit, nik txikixan nintzenean, jendeak itzen zauen etxian, niramak itzen zauen gibela askotan, ez dakit medikuek edo esan omen zabien ona zala umientzako, eta modan egon zen, hastian behintzat, beti etxeranetan gibela egoten zen. Edo etxeko, bai ez, ikastolako jangeletan eta, baina geroz eta gutxi hau kontsumitzen dan pieza bada, berez, hemendik txorinetik guk animatzen zaituztegu, bai plantxan, bai holan pate baten, kipul badik, kaneloi batzutan, aragi hori kontsumitzera. Egia da, nik uste dut hori, olako erraiak eta, ero txikitatik ohitu zara, ero olakoa jaten, ero gero jendeari kosta egin zaio, gehien bada, nik uste dut ez jakinda zer dan, ez? Ez, nik uste dela, jakinda zer dan ez, jate ditugu beste gauza batzuk, beste aragi pieza batzuk bai barrixa dienak, eta ez dakik zedan, edo mila saltza, mila edari, baina nik uste zaporia bai apurtxo bat fuertia badala. Bueno, hombre, bai, eta gero... Espasa oso itxuta, niramak beti itxen zauen hau gibela, hogi birrindutik pasata, holan, frigituta. Eta jendia itxenako fuertia, nik entzun izan dut hori. Gure etxean gordina jaten da. Osa, gordina, dari dut esan, xerra bat izango asan modan. Bai, Berakatza bota, buelta, kanpora. Hau da, barrutik, ez gorritxo ez, gorri. Ez du egiten, baina ia, bai. Eta gure etxean hola noitu, eta ia da jendeari, basuk esan da, hogi birrendutik eta frigitu eta ondo egin da gustatzen zei, eta ikuste dut, eta pixkat, benetan oso xamurra geratzen dela, eta nik... Bueno, esaten dabe bai, gibela kalitatezkoa izan bidala, hori nola ez, azkenian, horrek iragazi itxen dau, zure gorputza daukan dana. Da, gure gibela bezala, horrek, hori filtrua da, azkenian. Eta horregatxi, jendiai bai erreparu ematen dutzala, jakitzen dagoenean zedan. Fua, ondo jaten duzue ba, dano. Hori bai. Fua, ondo jaten duzue, eta hori zer da, atrofiatutako gibel bat. Hori da. Gero, oiaskoan izaten bada edo, Bueno, pateak eta oiaskoan, egazti pateak eta horrenak initzen dira, txerrianak eta zema pate eta honez saltzen dituztenak umen ogitartekoetan da iten txerriaren gibelak indaina daude, eta horretan, erreparo gabe, Bueno, hemen gure haragi guztiak, barazkiarekin pixanaka, eta bitartean gure eskaia da, espadukezu eskai freskoa, hartu eta eskai lehorra bota iozue, eta ez baduzue nahi, ez, eskaia eta erromeroa erabiltzen duzuenean, egisa da, freskuak usain eta aroma pila badaukala, eta potokuak bebai mantentzen dauela, oso ondo. Baina, beste belar usaintxo batzutan, igual ur geixau daukienak, izaten denean, oreganoa bebai oso ondo mantentzen da. Baina, albaka izaten da, perrexia, martorria, menda eta horrek ur pila badaukienez, gero, potokuak horrek, niri jartu estazu albaka edo perrexia, naguan jarri eta ennaben jakingo zein dan desberdintxasuna. Belar lior batzuk, baina adibidez eskaian eta erromeroan nik komendatzen dautetik, segisa da zaporia oso ondo mantentzen dela. Bueno, tomatea zuritu behar dut, orain nik hemen, trampa txiki bat egiten,
nahiago ni gustatzen zait hemen bukaeran botatzea, barazkiak erregozita eta haragia dauenean, hemen oin botatzea gustatzen zait, freskoan zaporea, baina perez lehena bota behar nion. Pero bueno, azkenean dena toki berdina doa, hor erregozten izango dugu, orduan lasai, ez da problema, baina hor sinist, hola, esaten baizuet, nire orain gustatzen, eta ematen nion ikutu freskoa hor gehiegi erregozi gabe hobeto doa. Ondo saldu duzu. Ondo saldu duzu, hori egisa da. Aixina baten utzi dut eta astuntzek. Zigoro ontxe, galdera batzukin bitxut, ze, behitxu, nik uste dut zuzuri hemen, aragisa kosinatzen, Bai. eta gainera zuk, kosina duzu, horan jatetxerik onenenien edo, ez? Ze dau, munduan itxen dagoelako zerrenda bat, 50 jatetxe onenak, eta oindala aspaldi, ez dana, ba, hori topetik. 8 urte, ez da dara maskila hor. Bai, ez, 8 urte. Lehenengo 10 artean, bigarren da 3. Urte batzutan izan da, eta hor top 10ean esaten da mundu, bueno, hor hainbat zerrenda daude, baina hor oin famatu da hau munduko 50 hoberenen zerrenda, hori da holan jendiak onartzen dauena pila bat, Michelin gida bai, baina horri beste horri kasu gehiago egiten diote, hor da lehenengo 10 artean 8 urtean edo ja, Bai, hori da. Eta hori da Etxebarri jatetxea, Aspen, eta gainera Zigoriturretak, hementxe gure txorinko sukaldarek bertan egin zauen lan. Hor konturatu zen igual goi mailako sukaldaritza sakrifizio asko handixa dela. Konturatu lehena, urte batzuk lehena horiak konturatu nintzen. Bai, ara jo nintzen jakin da hori, baina oso ondo ordaintzen zuten da orduan. Bueno. Bai, baina, bueno, hori beti izan dugu. Guk, gure lana beti, bagenekien, astebukara lana tokatzen zala beti, eta jendiak oporra zeuzkanean, guk lan inbar genuela, baina hori naturaltzat hartzen da, eta egia da, garai batean oso ondo, oin gutxo, esaten dute lehen oso ondo kobratzen gendun, orduak sartu denak, munduko denak, baina gaur egon, bueno, ordu gutxo, egia da, ordu gutxo, eta orduan, soldatak ere pixkatorra parekatu indiela, baina bai, lana, gogorra, eta guztu. Gaur egun nahiko orekatuta dau, nik badauzkate lagunak, bai zerbitzari, bai sukaldari dienakolako jatetxietan eta nahiko parekatuta dauela, hori, kanpoko lana, goi mailakua estana, taberna normal baten lana, eta goi mailako sukaldaritza jatetxe baten itxen dozun lanakin, ez? Nik, notizia hon badauka, Zigor? Bai, bota, zein. Ze maixa lortu dut Etxebarri. Lortu zu maixa, Behingoz. Epa. Ustaiak 16an daukat. Beraz, posposik nau, ze gaur egun, biadozu olako aholkulari bat edo norbaitulan konfiatzasko norbait erreserbat lortzeko. Hau da, ez, nola da, honek gaztetxoak ibiltzen dien moduan kontzertu, bueno, oindala duela aste batzuk izan da, Behobia, ez, 2-3 aste Behobiarako inskripzioak ero irikizien, izen emateak, eta 8 orduan 27.000 horrek, izen emate, bete izien, dana bete zien, eta gero zerrenda jate. Orduan, honek Etxebarrek irekitzen du, urtean, 3 hilerik behin, ez da izen bat, irekitzen du. Lehen holan zan. Oin aldatu indaue? Aldatu indaue, eta horrek ekarri Nik entxufe daukat. Karo, nik zure entxufetik eno ez dut, ez ebe lortu, beste lagun batek. Eskatu ustezu? Ja, ez dut eskatu. Egisa ez dut eskatu. Eta, ontxe jo, lengo gunean, gainera holan kuriosidadez, hasi ginen, Googleen irakurtzen, honek Etxebarrik zauzkan iritzixak. Bai, jendeak idazten zuena, bere ditaz. Eta idatzi pila bat, txarrak, eta nik esan baina, hau, zela izan lehiken. Eta iritzi horrek irakurtze dituzu, eta da jendiak ez ditxula erreserbak lortu. Estana sartu, orduan gara. Sartu. Eta orduan, dauzkan danak, Osea, egon dien danok, zoragarri xa, ze ondo bazkaldu dugun, egisa da, miresgarri xa lana, eta dana apresiatzen da benak, eta iritzirik txarrena, urte bat nabile erreserba baten atzetik eta esto lortu, lotzagarri xa pentsetan gati inoiz lekurik ez izati da olako edanak. Eta hori, iritzi moduan, leku baten ez pasara egon be, ez dakit oso... Ba ez. Jarrita ez, izar bat daukatena diolan, ez? Lortu ez dutenak toki. Hori da. Ez jarri, zer? Ba ez jarri, zer. Igual ez da lekua... Bitu, garai batean, Patrik nik ez da ezagutu zenuen, oso gazteago zinenean, zegoen hori. Izoskia jaten zenuen makilean, batzutan, sariak edoten zien. Bai, nik ezagutu izan dut. Eta zuri toko jatzu? Niri ez, baina... Niri inoiz ez? Nik ezagutu izan dut. Karo, aleseri bai, baina, karo, berak jango zituen nik bat jan orduko, berak 5. Orduan hor, aukera gehiago daude, noski? Zigor, bere gurasuek denda bat zaukien. Hor jango zituen, izoski danak, egunero 5, eta baten batien... Izoskiak ez dakiz saltzen ziren honen dendan, izoskiak eta ales ez. Igual bai.
Miko premioak. Beste gauza dira. Miko saria. Bueno, niri egia esan sekula zitzaida, eta, bueno, ez dut esango frustrazio puntu txiki bat banaukana, baina, bueno... Nire ando niri tokau jakon olako opari bat. Bai, kamera bat gaina tokau jakon. Tokatzen du? Kamera horrek, zukaukiko zu bat. Horrek, deporti da joaten zaren itxen. Bai, horrek garatza txiki horietako. Txiki horietako bat, olako bat tokau jakon aspaldi. Eta bai, beraz, bueno... Nire gure, eubako kuarriako bat, han gure indoan dago, honek plastikoan batzen dira, sakarrontzi horien jasotzen dienak, horre plastikoak eta, holako toki bat, non banatu egiten duten boltzetakoa, botillak alde batetik beste bat, eta hor zauden, hainbat eta freskagarrien botellan tapak eman da, karo, beraiek lanian, horrek banatzen ari zielatut, tapoia gordetzen joten ziren, bidaia ez dakit nora lortu eta gero ez dakit, bai, pila basari ze, karo, lortzen zituzten milaka eta tapoi horrelakoak, eta ibiltzen ziren holakoetan. Gero, enpresa bateko izango dago, jo, beti tokatzen jakon, Jose Ramon Uzabale, Zenbat freskagarri eratzen ditut tipo honek. Ez ikon eratzen. Bueno, hau, Patri, hemen, plop egiten, poliki, piper beltza botako diogu, gatza lehen bota dio, baina ala ere gero probatu ingo dut, eta intxaur muskatua ere botako diogu. Gero ingo duguna da, hemen daukat ogibirrindua eta arrautza, hauek gopor batean apurtutan hasi ingo ditut, eta gero hau horri botako diot, ez duan berotan ez da izan da, bestela arrautza ingo zeigu, kozinatu ingo zeigu. Horrek gero ingo digu bildu pixka dana. Hemen, intxaur muskatua, eta hau, plop, eta ninoa kaneloiak egozten. Oso, no? Eta zuk, zigor, Etxebarrien zinunian lan, hor bertan, etxoixua itxen zabien, ze ontxe badaukie... Orduan hasi zen. Ontxe badaukie, ez oso famatu dan txoixua, hau bitxor egon zan, Salamankako Gijuelo errexan, bertan, atzen ditu edo kontaktua dauka, txerri iberikuekin eta gero berak, bere etxean landatzen ditu piper txorizeroak. Orduan, horrek bi osagaiak kalitatezkoak hartzen ditu denean da, nahazitzen ditu denean, krestoneko txorixona. Atara gomen da, ustaian kontakotzut. Ez da superatu den txorixoa? Ondiokan ez, ez nahi zegoen ino ez. Nik menua zer dan, guitxo ere batzuk, pausatzuk. Kit ikusi bat, interneten baina ez izan dana. Astunaz, da sorpresa moduan gurot batia. Gero irakurri dut gidoian hemen jartzen dagoelako, azizala bebai olako tartar bat itxen txoixuakin. Bai, eta gero, denakin da bitorroako. Nahi du zerbaiten, behin baino gehiago mozzarella esan dugu. Mozzarella nahi dute, joan Italiara ikasi mozzarella nola egin da, ekarri bufalak handik hartu zelaian euki, venga. Arrautza hoberena nahi jo, eun oio beraien zelaietan, bere zelaietan jarri, ez da izer, dana horrela, guk, moratzen eskontzak ematen genituenean, oi eskontzak ez dira, ematen genituen gambak, Malagatik etortzen ziren hegazkinean, goizean goiz, itxasotik etorri hegazkinera, bera Gasteizera joaten zen kotxearekin, eta hartu eta pum, ekarritxe zituen. Eta, ikusgarria, dana. Eta aspetik, Jaeneraino. Eta zer dago, jaenen oliba ondo, pila bat, ona. Bai, eta oliba ondo pila bat dauz, eta dau proiektu bat betol deitzen dana, eta da adimen artifizialana. Orduan, garatu dago, olako teknologia berri bat, nun teknologia horrek hautatzen ditxun, oliba onenak, edo bakarrik bere puntuan dauzenean, bertan hartzeko oliba horrek, ez? Eurak ikusten dabe, nola dauen zuaitza, nola dauen meteorologia, nola dauzen, gauza desberdinak itxen dauena gero oliba ona izatea, eta bakarrik momentuan hartze dituzte oliba horrek, banan. Beraz da, teknologia oso berritzaile bat, eta oso ona da, azkenean, gutxi hau gastatzen dozu, eta bakarrik onen hartzen dozu, momentuan. Eta hori, honek adimen artifizialakin... Adimen artifiziala izaten da, hasierakoa, baina gero teknologia garatu da... Teknologia bada, hau da, software bada, daia... Honek teknologia ez dakit asko, Gaur, mirariak egiten dituzte. Arrautza, ogi birrindua... Bertan, nola, dana. Nasi, eta... Oin, ona botako dugu, gure. Atara dute hemen, eskai adarra... Ebili naiz lehen, behiratzen, atara behar nuela, hemen dago. Honek, atera, mesedez, utzi hemen inontzako.
Bale, ba oin, hartu, eta hau, ona, botako dugu. Eta buitzen da, betegarrixa hobeto biltzeko, ez? Ba, Arrautzakin biltza, da. arrautzakin lagundu ditzen du, baina, karo, kontua da, hau pixkat, oin, ikuste duzu, beroarekin, askar muitu behar da, ze kozinatu egiten da. Eta niri oin gustatzen zait, behin, ostuta gero berriro, robotetik pasatu, birrindu berriro, eta gero mauka batean sartu, baina hau, betegarria berez, listo egongo zen. Oin. Askoz be fina ataratzeko. Bai, azkenean, utziko dugu hemen, eta besamel bat ingo du bitartean. Oso, no? Zuko imaginatzen da solako adimen artifizial bat. Esaten, zer? Ez dakit, zehoz esaten baditzu. Honek listo dauz. Hau bere puntuan dau. Baina ongo dira, a ber. Egongo die da, sortuko die, azkenean, ja ez da esango gehiago, sukaldari honek eskua dauka. Sukaldia zientzia bada, azkenean ez da eskua aukitzea, baizik eta jakitxia, noiz atara biozun patatia labatik, imaginau. Baina... Egongo da, teknologian bat, esatu datzula, behitxu, patata hau bere puntu justuan dago. Batre, dana robotizatuta dagoen garai honetan nik ikusten badau programa hori. Nola egiten dute, ez? Dago programa bat, eta hor badau bat sukaldaritzarekin lotutako. Eta badauzkate laser sensore batzuk, non frigitzen daudenean patatak ikusita makina horrek badaki bere puntua daudela. Ero ja labean gorritzen daudenean, hori da hola, ez da zehatza 8 minutu eta ja puntuan egongo da. Hor batzutan, gariaren ezetasunen arabera, gehiago gutxiago. Subjektiboa dela. Bai, eta horre, robota dauzkate hori egiten dietena. Bueno, lako, kontxerban enpresetan eta izaten da nahiko mekanikua. Hau da, 8 minutu, ez dakizen gradutara, eta hola ateraten die gauza danak, orduan, bueno, ez dakit. Pentsatzen, azkenen sukaldiak baduka kutsu artisaua eta eskuzein jakua, eta baduka puntu hori, eta hortan igual adimen artifiziala ez, baina horako produkzioa hunditan, olibonduekin pasatzen da bezala, ez ekoizpenerako eta ekoizpenak neurtzen ditxun enpresa batentzako, pentsatzen gauzarik aproposena, azkenean da, zehatzaua. Bai, eta denbora garrantzitsua da, ez ibiltzea hor beti, dudakin ondo ongo dan, ez da? Horregon, teknologiak, onerako eta txarrerako, beti ez da, teknologia ondo erabilita baliagarria da, baina gaizki erabiltzea ere badago, orduan. Bueno, bexamela egiteko esnea berotzen, hor ataitu batzuk, badakizu urrotzetara gero komeni hemen txandak egitea. Egin ditut italiarrera pixkat, utzi ditut, hauek 8 minutu jartzen zuen, baina gutxiago jarri ditut. Orduan, badakizu hor instrukzioa jartzen ditut, baina neko hau biguna bada hoia. Eta oin, bueno, bexamel bat, zenbat inditxugu jatxorienen, gogoratu behar nahi ziten. Izango dela, hemen, urtzen denean gure gurina, irina bota, gero esnea, eta lo ditzen jungora, pixkanaka, eta horrekin, hau izango da gero, kaneloiak ingo dituguna da, horrek atarako ditu trapu gainera, gero betegarria honekin ostutzen danean, bete, bildu, eta gero, bolako erretilu batean, labeko erretilu batean jarriko ditugu gurin pixkat azpian eman, banan-banaka jarri eta ero bexamela gainetik bota, gazta, desente. Eta hemen, hori. Hone bakizue, bexamelak da lasainakin esaten genduena. Betegarria nahi duzuena erabili alduzue. Otutzen zeizuena, gustokoa duzuena, oskailuan sobera daukazuena, oiasko sobera batzuk eta horrek, birrindu pixkat, soberakin horiek, eta horiekin ere, bikain asko, egin alduzue, kaneloi batzuk. Adri, zein godu, kuningo gara pixkate, erlojutxua jarriko dizu, ikusten duzu hau, pixkanaka bota ala loditzen doa, ondo nazi, eta pinporta geratzen badie bexamel baten, beldur gabe, sartu, iregabi gailua, birrindu ondo, ez da ezer gertatzen, hori da, truko bat, jente asko, eta niri pinporta gertatzen zaizkit, birrindu. Lasai asko. Bexamela, listo, eta betegarria esan dakoa, indut birrindu, eta gero hemen daukat. Mauka honetan betegarria, eta orduan oin, izango zen, errexago, bestela, koiarakin ere ondo iten da, baina, hotza dagoenean. Finaua. Bai, fina hau, eta errexa hau. Asko inbar baituzue, errexago. Gero sobrauko jatzo apurtxo bat, Nik pentsatu dut dana jango dugula hemen taldiak, nahi? Betxo, taldia egon dezaten, zenbat ari zara betetzen? Betxo, dana, beteta daukat, zenbat ari zara? Ea, zenbat, sobratzen diren gero. Kontauko itxugu, baina Portugaleten badau proiektu bat horretako. Zein gai?
Rex Catering deitzen da, eta bertako eskola publikotan Bai. badu proiektu bat, nun altzen da bien, hango jangeletan eta sobratzen dan janarixa, orduan ikasliek eta irakasle bolondresek hartu itxen dabe, ontzi honek, taper honek, eta eramata itxuzte jangela sozialetara. Eta, bueno, dagoeneko hasi ziren martxoan edo otsaian, eta 5.400 taper eramate itxuzte. Plater salbatu itxuzte. Zona. Berez, janari pilo bat, 20.000 kilo. Deixente egin dago, azkenean honek itxen dabena da azkenean taper horrek eraman herriko plazara, eta holako bendin makina batzuk betetze itxuste horrekin. Eta bertan doainik hartu daiteke, edo norek hartu daike. Horre, ikusi, ez da egin dagoen, Hernanin ero badago olako makina bat, eroan kotxetik ikusi duan, uste dut olako bat, eta jatetxetan, ero olakoetan sobratzen den, sobera geratzen dana, aukera dagoela jendiak hartzeko, ero ez da, olako gainetik esaten dut, ez jakintasunetik, baldin bakizu, txorien abildo.itv.es, ero zuen herrian olako zerbait baldin badago, ero, ezai guzue, baina niri ideia hona iruditzen zait, bete ez da duena, aldala janariaz botatzeko, ez, eta bigarren bizi bat emateko. Bai, eta berreskuratzeko beti ondo dago. Bai, bueno, bexamela geruza bat, eta honen gainetik beste geruza potolo bat, gaztana beldur gabe hartu, eta esan dako hain daukat labea 210 gradutan ero, eta 21 minutu beharko ditu. Eta bien bitartean, hauein bitartean, ez da, ogitarteko bat ero jatea erolan, kalterik inori, ez? Ez, totzaingo. Orduan, Patri, nik labera noa, tokia usten dizut. Eta kontatu iguzu, zer prestatu behar duzun? Hau ez da izango, bokadio atolan harina, izango da ogitarteko bat, energia izango dauena, eta deitzen da banmi ogitartekoa. Hola nahitzen dut. Lehengoa eszenario eta luzokerra makiltxotan ebaki, da ontzi baten jarriko itxugu ospinakin, urberu apur batekin, gatza eta azukriakin. Horutziko marinatzen, ezebe 5 minutu, gero maionesa saltza minekin naziko eta gorde, gurina sartagin baten urtuko, bertan txerri xolomua soja saltzakin kosinatu, eta hori bebai gorde, eta gero ogitartekoa osatzeko alde baten maionesa igurtzi, bestian patea, ondoren aragi, barazki, martorri eta saltzakin bete, eta jatera. Baudan, obsesionauta egon nintzen ogitarteko honekin. Ez da gizu, biendamen zenbat olako janitxun, gainera jatetxe bakoitza badauka bere sekretua, baina edanakola naban komunian badaukie pikantia diela, oso freskoak, kasunetan menda beba aukitzen dago, martorrixa, horri pila bat, eta ez dut ziolan 2 edo 4 jaten, osea jartzen. Letxuga izango basan moruan jartzen dabe, sorta handixa. Orduan gu pikante ikutua, lortzeko, hemen txaukau, siratxa saltza, orduan hor dago, maionesa eta siratxa saltza, dala olako saltza oso pikante bat. Hori da, eta horrekin ingo, igurtzeko alde bat. Eta gero nik txerri xolomua aukeratu dut, baina bertan aukitze dituzte, biendameko saltxitxak edo, deitzen dienak. Eta saltxitxak edo olako estekiak itxe dituzte aragi desberdinekin. Eta badauki, benetan, ez dauki aragi horiek ez dakizu zen, ez? Bai, badago, oiaskuana zukaldoz aukeratu. Keba bera soi esen moduan, oiaskuana. Pidatu zaitez. Bai, hori da, egaztia. Hori da. Olakoetan berdina izaten da, aukitzen dabe oiaskuana, txerrixena, txalana ez dut ikusi, baina bai, aukitzen dituzte desberdinak. Eta ogia, gure hemengo ogia modukoa da, ero hango... Bai, zeberez, errezeta, bakitzu frantzesak egon zela. Frantzesak egon bai. Eta, han geratu ziren frantzesak juen izienean, han utzi zabien baget fabrika pare bat, eta horregatxik. Bai, hau, lehenengo idatzia 1830koa da, eta horre frantzesak egon ziren, da, baseukaten, hau lehen luzuzko zerbait ze garia eta ara eramatea, eta ogitarteko hau prestatzean, edo zeinen esku ez zegoen, eta gero egia da, beraiek moldatu inzituztela, beraien erara, ez? Horre, Vietnamen street food ohikoa da errezeta hau, eta ban mi nahi du esan, ban da opil bat, opila dandana ban dauka hasieran, eta mi garia da, orduan izango zen, gari opila izango zen, eta esan dakoa, frantzesekan egiten zuten ogitarteko bat, beraien bagetekin, eta, hortik gero evoluzionatzen joan gero Vietnamgo gerra bukatu zanean, estatu batuetara ere eraman zuten, hartako
immigrazio ontzan eta errezeta hau eraman zuten, estatu batuetan ere moldaketa badaude, eta azkenean, beti egiten dena errezetak, juten diren tokira, bertako osagaietara ero moldatzen dira, eta errezetan berdin egin zuen. Hori da. Eta beste bat holan, aman komunian daukienak, banmi ogitarteko danek, izeten di ospinetako eta baraskixak. Orduan, nik kasunetan, han oso ohikoa da arbia. Aukitzia, holaxe, hori, ospinetan, arbixa, bai. Nik kasunetan, ohikoenak, tipikuenak eta errexenak. Azenarioa eta lusokerra. Honek aukizeikie, 5 minututik, ordu erdi da, edo 24 ordutara. Zuen nahi duzuen, ospin indarraren arabera. Hori da, eta hemen txaukau gurina eta urtzen, eta jarrikau txerri xolomua. Osondo. Hori da. Gero, berez, lehenengo idatzietan da hori, gaztarekin frantzezak gazta ere egiten omen zuten, sartzen omen zuten. Nik entzun izan dut, eurak hasi ziren, han zauzen, da faltan botatzen zaudien, hori, euren gaztak, euren ogixak, eta hori, dan hasi ziren ekartzen. Baina gero, frantzesa joen zienian, haren geratu ziren, lorako, fabrika batzuk, bagetak eta itxen zituzte da, eta, lanakin jarraitzu zabien aurrera, eta frantzera, behin, kanporatuta zauzela, eurak hasi ziren, biendameko jendia hasi zen, euren betegarrixekin, betetzen ogitarteko, eta holan jaixo zala, banmian tradizio hau. Eta egisa da, ez da bitxia dara eta politxa da, eskualde iardetzen dira osagaiak. Hemen txesu zoiaz da, gazteizera zoiaz, edo Iruñara, eta xolomo gazta, danetan dago. Baina gero, han bakoitza badauka bere ogitartekoa. Hau egiten dute, nola da? Badaukate, arroz ogimamia, arroz irinarekin indako bageta ere, eta mamitsuagoa omen da, eta oloen berzio bat ere badaukatean antza. Zerena? Ogia, bageta. Bai? Arroz irinarekin. Beitu hori iztu dikusen. Beraien berzioa eta zuten, eta... kontua da hori, zer izan... Zauden tokian, moldatu zaitezan dagoenera, eta ero bestela zure elikagaiak moldatu errezetatara. Hor, hemen zenbat aldiz esan dugun, zenbat moldaketa dauden 10.000 errezetenak, eta bakoitza bere gustora, ero eskura dauzkan osagaietara moldatzen dituela. Hori da. Orduan, gustu eta zezerri idatzit ez dagoenera, eta hori, bakoitza beria, gustokua. Beste gauza bat, ogia daukagun ontan, jentiak askotan, oitxura dauka, izosteko, eta egunen batek galtzen, ze modu da oberena izosteko ogia, eta nik neun ere etxean, Patrik berak behin baino behiotan aipatu izan du, berak iten duela xerratan moztu, eta gero hori, plastiko, poltsatxo batean, ero gutxienez plastikoarekin bilduta, dena, izosgaiura joaten den dena. Edo paperesko poltzaken. Zigo melengo, buelta eman dotziet, eta honei, oin soja saltza. Nik itxotena da, okinde gixen emote doztiolako paperetan bilduta eta hor biltzen. Hor bertan, bere hortan barrura. Eta osorik dena, eta ero ya erabilidana bueltaka, ero paketetxotan egiten duzu. Ez, osorik. Eta ero ireki, xerra bat hartu, berri itxuzuna, bi hiru eta erabili. Batzutan xerriak egoten dio lan oso itxastuta, osantu dut labana. Ordan bi, baina kontua da, nik osori sartzen du, gero ogi osoa, eta niri gustatzen zaite mostea xerraten, zei gustatzen dira. Xerratu ez segul ez dut erosten. Baina hortarako denbora gehiago biozu dezizosten. Baina gutxia, ez egin, ogia, azkenean, karo, mamia hor aize pila bada, zulo pila bada, ogia azker dezizosten da, ez nahi dut esan, ez dut 5 minutu lehenago ateratzen dut, ordu erdi, ordu bete lehenago, eta desizozten da, Ogia, nik, sarriko erosten duana, azkar gaina, eta ero ja, mosten noa, baina hori bai, izozgaioan sartzen dugun guztia, ze hotzak bagizue erre egiten duela baita, eta aragi bat, arrai bat, ero zerbait, izozgaioan, plastikoan bildu gabe sartzen badugu, izorratu egiten da, ez da komeni, orduan, hor kontutan izan hori. Nik, hor, guri jarri duten ero, komeni dala, 30 egun baino gehiago izozgailuan ez izate, ogia. Nik etxean, 30 baino, desente gehiago izaten ditut, eta kalidadea teorian jetxi egiten omen dala. Ennuk esango, nik hori ez da, okine batek esango zuen, jentiak erosken jarraitzeko. Geixau erosteko. Ez dizut esango 2 urte, ez urte bat, baina izozgailuan ondo bilduta baldin bada, hotzarekin eta hori, ez da nahona da, desizoztu, izoztu, desizoztu, izoztu. Hori ez. Desizoztasun duzunean ja... Galdu iten da, hori arraiakin... Janen biozu. Jendea ez da, desizoztu indot eta gero izoztu alda berriro? Bai.
ez da kaltetuko. Zer ringo dana? Kristalak ingo dira berriro, desizozten duzunean berriro, sustantzi gehiago, lehen galdu bazuen, oraindik gehiago, eta geratuko zaizu arrain hori, ero haragi hori, iningo funtzik gabe. Hori da, baina txarra ez da geratuko. Aukeran, desizoztu baduzu zerbait, kozinatu, prestatu zazu berarekin errezeta bat, eta gero berriro izoztu. Hori egokiena izango zen. Zigor, huia mentxe, ogitartekoakin hasiko gara, ze aragisa baukau prest, ikusi gainera, zerago koloria geratzen da noran txigortuta, soja saltzakin, gurinakin, oso ondo, gero biako... Oso frantzesa gurinarena. Bai, eta ontxe, are frantzesagoa, ze patia jarriko zau? Beraz, hemen txerri patea. Parkatu, labekoa behiratzen, no? Hemen emozionauta neoen. Zu kaneloiekin, zabiz? Ni, bai. Egixa da, jo, gaur ezke eguna amarrekoa daukau. 5 minutu da, eta ja ari da gorritzen gainetik, eta lan blo, eta ateako gara, eta erreko gara gure ahosapaiak. Ez esan hori. Gure etxean, astero, bi asteri behin gutxienez, patea jartzen dira. Bai? Ogitarteko. Gustatzen dake? Nik ez dakit hau umiendako oso aproposa dan, ez? Egisa da sapore eta textura desberdin asko hauzela pikantia dela berez. Honek, eman leike, holako, ez dakit, Davide Jorge ikitzen zaren, txerrikerixak eta jan. Bueno, baina hori izango zen, hemen kakao hautza botakoa genuen orain, eta gero horri ketxupa, eta gero hau. Eta orduan, ja ni sartuko nuke talde hortan. Baina egisa da, badala holan gauza bat bitxia, jarriko itxugu, bixerratxo. Holan bere hortan niri etzait iruditzen horren txerrikeri esan dezago. Ontxe, probatzen dozunean ez kontako estazu. Hemen txospinetako... Hau, orduan, mokado moduen, hasi algara honekin, eta gero, bigarren platera, ze lasaina, nik bigarren plater moduan jarriko nuke. Hori batzutan lehenengo moduan ateatzute... Nik plater bakar bezala. Ensalada, bueno, hori da, ogitarteko bat eta lasaina. Entsaladatxo bat eta lasaina. Hori da. Ogitarteko eta lasaina gaur hemen txorien gauzelako, bestela. Eta, ontsi jarri txorta guztixa, sartu, fla! Ikusten duzun bezala, desente, eta gutxi jarri dotzat, Osa, han gehiago. Han gehiago jartzen da bai. Beraz. Hau, erditxik moztuko, eta platertxo bat. Ja. Listo. Vietnameko, Hanoieko, bitxu, gainera platera be. Belarritxoken. Hangua da. Edo hangua ematen dau. Eta hemen gure, bammi ogitartekoa. Ia, gustatzen gatzen. Txura erra duka, bezare. Ale ba. Txin-txin. Hau da, sapore leherketa gure hau zapaietan. Gaina da, hau dela umamia daukat dana. Zauka sapore pila bat, da pikantia, freskua, dako aragisa, metan, ni maite mindu ninduen, behintzatu dan. Normala. Eta ontxe, etxian inleke. Eta ontxe lasaina gainera. Horren toki kaneloiak. Toki pixkatin, zabiek ere betetzen dutera. Lantaldeak esaten du, Patri, hau ezin dela jan. Lantaldeak noizian behin kasoen bijako, Bueno, baitxo ingo du. Jarriko bero dago, ezin da jan. Eta itxaun mesedez, anuntzio batzuk ikusiko dituzu, Bueno, esan dago, hemen lehen espagara potortu nahiko jaten ogitartekoa, hemen dauzkazu, Bueno, aragi kaneloi zoragarri batzuk, ja, benetan lehertzeko. Eta Michelin izarreko jatetxe baten nola dituko zen, izen duze horreitako, Da denbori egiteko, Gure baserriko txerri eta oiuekin egindako bexamela kaneloiak... Nik, holako, zati txikitxo bat hartuko, talan, segitxoan ostuko da. Baina putzen jala, Putz. Hau nola da, txina sopa eta nola jaten dut. Oso goxua betegarrixa,
Honek lau gazta biharrien, bakitzu lau aragi, edo 3 aragi mota jarri ditugu. Errezara, eske zuk zatia hondi sartu duzu mutil, osea... Bueno, txoriene. Bixar, azta azkena. Ez bixar, osteguna, ostegun biralak. Eta bueno, zigorrek hau zapaia errekuperatzen badau, hemen izango da nirekin, eta bestela, ni bakarrik. Ale, agur. Eskerrik asko horregoteaten.